Ikusmiran, han eta hemen. Avignon hiri ederra da Frantziako hegoaldean. Erromatarren garaian sortu bazen ere, 14. mendean izan zuen bere gune gorena. Aita Santu Katolikoen bizileku bihurtu zenean. Erromatarren garaian, merkataritza gune garrantzitsua izan zen. Mila 309an Clemente Bosgarrena, Aita Santuak, hiria bere bizileku izendatu zuen. Beste interesgune bat abesti ezagunari bide eman zion Zubi erdi suntsitu ezaguna da. Zeharkatzen duten uren indarrak eta gerrek ez diote inoiz lasaitasunik eman. Aita Santuek hiriko harresia eraiki zuten, eta oraindik ondo kontserbatzen dira. Antzerkiak, komediak, musikak, dantzek eta desfileek liluratu egiten dute hiria uztailaren 31 arte. Avignoneko OFF jaialdia Frantziako arte eszenikoen merkatu handiena da gaur egun. Jaialdi honek kale guztiak blaitzen ditu sekulako animazio giroaz. Bonjour madame. Nous sommes des têtes d'affiche madame. Pour vous servir. Si vous aimez ce qui est fou, loufoque, déjanté, absurde, François Hollande, barré, Méline, place des Marseille. La 2X, la fabrique théâtre à 21h comme ça.